Garai honetan janari gutxi zegoen, eta herritarrek oso haserre zeuden erregeekin. Luis Hamaseigarrena eta bere emaztea Maria Antonieta oso harroputsak ziren. Guztiok lanera diru ordaindu behar didazue. Jendea ez du dirurik. Joan daitezela pastela jatera. Herritarrek oso haserratuta zeuden Maria Antonietaren hitzekin. Ezin dugu onartu, zerbait egin behar dugu? Joango gara beraien arka, boteretik kenduko ditugu. Herritarrek Luis Hamaseigarrena eta Maria Antonieta boteretik kendu eta gilotinatu egin zituzten. Honekin guztiarekin, erregeak boteretik kendu eta herritarrek zenbait gauza lortu zituzten. Subiranotasuna lortu dugu, gure burua boto bidez aukeratuko dugu hemendik aurrera. Konstituzio berri bat daukagu, gure betebehar eta eskubideekin. Ez du persona batek bakarrik botera izango. Gora botere banaketa! Gora! Frantzian, 1808an gaude. Napoleon boterean dago eta geroz eta botere gehiago izan nahi du. Europa konkistatu nahi dut. Lehenengo Portugal konkistatuko dut. Baina arazo bat daukat, Espainiatik pasatu behar naiz. Baimena eskatuko diot Carlos Laugarrenari. Kaixo, Carlos, Espainiatik pasatuan naiz Portugal konkistatzeko? Bai, noski, baina pasatu bakarrik. Ei, nire ejerzitoa, Espainiako lurraldeak konkistatuko ditugu. Zer gertatzen ari da? Napoleonek ez du bere hitza bete. Herritarrak oso zerre daude egoera erkitera, eta Aranjuezeko matxinada egiten dute. Hau ezin da onartu. Hemendik kanpora! Bai, joan zaitezte hemendik! Egoera zaila zen Espainia, eta Carlos Laugarrenak ezin zuen gehiago egoerarekin. Ezin dut gehiago, nik hemendik banoa, hemen geratzen zarete. Nik hartuko dut boterea. Orain, Espainiako erregea izango naiz. Zu, Fernando, ez da pentsatu ere. Kendu hemendik, Espainiako erregea ni izango naiz. Josef Bonaparte, Napoleonen anaia. Egoera ikusita, Fernando Zazpigarrena Frantziara joaten da bizitzera, eta bitartean Espainiak batzorde zentrala sortu dute. Zer uste du Jose Bonaparte nahi duen egin ahal duela? Gure eskubideak defendatu behar ditugu. Konstituzio berria onartu dugu. Gora gure konstituzioa! Gora! Aizue, gauzan Jose eguna da. Hobeto, viva la Pepa! Viva la Pepa! 1814an, independentzia gerra amaitu zen. Espainiak irabazi zuen. Jose Bonaparte boteretik kendu zuten eta Fernando Zazpigarrena erregea izatera berriro bueltatu zen. 1814tik 1823ra Fernando Zazpigarrena boterean zegoen, aldaketa asko egin zituen. Herritarrek eskubideak izatea, baina zein txantza da hori, ez da pentsatu ere, kanpora herritarren eskubide guztiak. Nik esaten dudana egingo dute. Fernando Zazpigarrena oso nagusia zen eta bere ondorengoa nor izango zen pentsatzen hasi zen. Legeak esan nahi du mutil bat izan behar duela errege, baina nik ez daukat semeriko. Horrek esan nahi du Carlos Maria izan beharko dela erregea. Ez da pentsatu ere, tentel hori ez da errege izango. Lege aldatuko dut. Listo, hemendik aurrera, neskak ere erreginak izan daitezke. Jon dadila Carlos Maria pikutara, ez da inoiz Espainiako erregea izango. Ez diot inori esango egin dudana, baina paper honetan idatzita geldituko da. Ja, ja, ja. 1833 urtean, Fernando Zazpigarrena hil egiten da eta bere ondorengoan ordean begiratzen hasten dira. Ni izan behar naiz errege berria, Fernando Zazpigarren anaia. Oseratuta zaude, Carlos Maria. Paper honetan argi eta garbi jartzen du Fernando hila aurretik lege aldatu zuen. Orain, emakumeak erreginak izan daitezke. Eta beraz, Espainiako erregina berria Elizabeth Bigarrena da. Elizabeth, ume hau? Horrela ere onartu egin beharko duzu. Elizabeth Bigarrena oso txikia zen eta gaindu ezin zuenez bere ama Maria Kristinak kargu hartu zuen nagusiago egin arte. Ondo zainduko dut tronoa
Aitondu zenduko dut Elisabet bigarrena. Maria Kristinak lan gehiegi zeukan tronuarekin eta araba zaintzen, eta agintea Espartero generalari eman zion. Espartero, agindu mesedez Espainian Elisabet nagusia egin arte. Bai, noski, oso gustora egongo naiz. Elisabet bigarrena nagusia egin zenean, Bueno, hemen dire lana amaitu da. Elisabet nagusia eta beraz erregina da. Eskerrik asko, hori izugarria da niretzat zuen erregina izatea. Espainiako biztanleek bi taldeetan banatu ziren. Elisabet izan behar da erregina, horrela aukeratu zuelako bere aita. Hau defendatu behar dugu. Aurrera liberalak lortuko dugu. Carlos Maria izan behar da Espainiako erregea. Nori bururatu zaio, emakume bat erregina izatea. Ez gara geldituko, lortuko dugu. Elisabet bigarrenak ez zuen Espainiako erregina izan nahi, eta tronua utzi egin zuen. Erregerik gabe gelditu ziren. Errege berri bat aurkitu zuten Italian, Amadeo Saboiakoa. Noski baietz, Espainiako errege izan nahi dut. Baina zer gertatzen da hemen, zelako jaleba. Ez nuen hau espero. Tori koroa, hemen gelditzen zarete, ni Italiara noa lasai bizitzera. Espainian ez zen errege berririk lortu, eta 2 urte geroago errepublika ezarri zen. Estanislao Figueras eta Francisco Pi Margalik agindu zuten Espainian. Ni ez naiz erregia, baina nik agintzen dut hemen. Neskak etxea zaintzira, gizonak hilirretara lanera. Espainian bakoitzak nahi duena egiten du. Zer uste dute herritar pobre hauek? Amaitu da festa, nik esaten dudana egingo dute hemendik aurrera. Espainiako biztanleek oso triste eta zerretutua zeuden, eta monarkia bueltatzea nahi zuten. Kaleetan horren aurka borrokatzen ziren. Hobeto bizi ginen erregeekin. Espainia monarkia izan behar du. Errege berri bat behar dugu. Espainian monarkia berriro ere bueltatu zen, eta Alfonso Bigarrena izendatu zuten errege. Nire ama Elisabetek ez zuen Espainian agindu nahi, baina nik bai, prest nago herri hau aurrera ateratzeko. Espainian 19. mendean tailer txikietan lan egiten zuten. guk produktuak eskuz egiten ditugu eta tresna tradizionalak erabiltzen ditugu. Indarra lortzeko ura eta egurra erabiltzen ditugu. Guk produktu gutxi egiten ditugu. Hauek guk kontsumitzen ditugu eta sobratzen direnak herriko azokan saltzen ditugu. 19. mende amaieran asmakizun oso garrantzitsu bat egin zen eta honek lan egiteko modua aldatu zuen. Lurrun makina asmatu dut, honek aldaketa handiak ekarriko ditu. Handik aurrera, tailer txikietan lan egin beharrean fabrika handiak sortu ziren. Produktua makinekin egiten ditugu. Makinak mugitzeko lurrun makina erabiltzen ditugu. Produktu asko ditugunez, merkatuetan saltzen ditugu. Beste batzuk beste herrialde batzuetara bidaltzen ditugu.